Denis, zer ikusiaka kafeon batek eta auzoan batek? Ba, ez dakit, bota. Ondik baldin badaude, eguna batzizue. Egile. Eta kasu honetan gainea jende asko zarautzen gelditu dadin laguntzen dute. Denis, hemen jendeak eraikutzak ikustetu, baina nik zerbait gehiago ere ikustet. Bai, eta ze ikusten dezu da. Ba, uleno, zan industria gune bat, gaur egun deskontaminatu da, eta guain dago, auzo berri bat, jende gaztiakin, ibiltzeko pentsatuta, hori dana. Ba, ni hori bezain garrantzitsua dan beste gauza bat ikusten dut. Ba, begira, 91 etxe bizitza babestu familientzat eta gazteentzat. Sustapenak gela bateko 7 etxe bizitza, bilogelako 75 eta 3ko 9 etxe bizitza ditu. Eta ia 20 milioi euroko inbertsioa ekarri du, hoietatik 4 Next Generation funtsek finantziatuta. Gainera, eraikinak kalifikazio energetiko gorena du. Diseinu efizienteari, instalazio erabat elektrikoei eta autokonsumorako panel fotovoltaikoei esker. Eta oso garrantzitsua dan zerbait, promozio honekin Eusko Jaurlaritzak 456 etxe bizitza babestu eta zuzkidura bizitoki bultzatuko ditu Zarautzen 5 urteren epean. Azken urtetan egindako lan guztiak merezi izan du. Ikusi degulako, eraikina erabat integratuta geratu dela Salberdineko auzo honetan, eta ja ikusten ari gerala, bukatzen ari dela ja Salberdingo auzoaren bizi berritze osoa. Bueno, Denis, está claro que el medio ambiente no va solo de árboles. Y tampoco la vivienda va solamente de ladrillos. De lo que van los nuevos barrios es de hacer desarrollos urbanos sostenibles, accesibles y cohesionados para que la gente pueda vivir mejor. Si quieres saber lo que estamos haciendo en tu municipio, visita zonatensionadaeuskadi.eus. Para solucionar el acceso a la vivienda, Euskadi tiene un plan. Etxebizitza eskuratzeko Euskadiko plan integrala.